Ez dago. Etxetik alde egin du. Etxetik ospa indi. Nik ere ez diat etxera bueltatzeko asmorik, baina nahi baduk, atorbo gara. Lan baldintza hobeak eskatzera bakarrik etorri naiz. Eta askontzarekin aurrera goazela esatera. Zerbait apala egingo dugu, baina lisatik eskonduko gara. Zuk zerbait daukazu nire senarrarekin? Harreman egonkor batean pentsatzen hasi naiz. Nire izpa harreman serio batean pentsatzen? Eta orain asko maite zaitu. Nork esan bat zizun zuri, nire etxean biziko zinen honaz Izan alduzu harreman sentimentalik berarekin? Ez, inoiz ez. Bruselan Interpolekiko koordinazio lana egiteko postua libre geratu da. Hautatu egin haute. Zure amak onartzen zuen gizonark zuri tratu txarrek ematea? Gehienetan ama aurrean ezaguenan jotzen ninduen, baina amak beste aldera begiratzen zuen. Eta inoiz ikusi duzu gizon hori berriro?